Energiaren gaien sartuko gara orain jarraian, energiaz eta Euskal Herriak energiaz nola bizi behar duen galderari erantzuten saiatuko gara, eta horretarako Mikel Otero daukagu, hementxe estudioan, egunon Mikel? Kaixo, egunon. Ezaguna izango zaituzte gure entzulegia danik, urtetan egon zara hemen lurraren defentsa, ekologiaren inguruko gaiez eta hizketan kolaboratzaile moduan, lehenago ere alabediko beste saio batzuetan, baina gaurkoan EH Bilduko trantsizio ekologikorako idazkari gisa, emango dizugu ongi etorria ja fundamentu gehiagorekin. Bazen garaia. Bazen garaia, bai. Ea fundamentu pixka sartzen diogun honi ere, duela pare bat aste, aurkeztu zuen EH Bilduk Euskal Herrirako estrategia energetiko berria, zurekin urtetan gai hauetan, gai potolo hauetan sartu eta gero, ikusita zenbaterainokoak diren arazoak, erronkak ere aina handiak eta mugak eta baldintzak zenbateraino diren, EH Bilduk hori guztia konponduko duela esan du nolabait, esatearren, eta orain hori aletzen saiatuko gara, lehenengo galdera behartua, laburpentxo bat eskatuko dizut, zer da planteatu duzuena estrategia honetan? Bueno, estrategia honen bitartez, nolabait ere, maila nazionalean, aldaketa klimatikoarekin, krisi ekologikoarekin eta transizio energetikoarekin lotuta dagoen eztabaida mardul eta potolo honen inguruko gure posizionamentu edo planteamentua egin dugu, ezta? Nolabait ere esan dugu baita ere dokumentu ireki badela, hau da ez dela hemen ezer definitiboa eta eta orain dokumentu honek sozializazio prozesu bat izango duela eta hainbat ekarpen jaso nahi ditugula, hasteko eta behin gure komunitate politikoatik eta gero baita ere herri honetan dauden beste eragile desberdinengatik, ezta, mota guztietarikoak. Egiten duguna da nolabait ere diagnostiko bat eta esaten dugu, energetikoki bereziki egoera nahiko larrian gaudela, kontsumo altuekin eta kanpo baliabidekiko menpekotasun handiarekin, baliabide fosileak gure kontsumo energetikoaren 6% dira, izugarria da, eta transizio hori energia berriztagarrietara egin behar dela eta gaur egun izan duten sarrera edo sarbidea ez dela nahikoa eta nolabait ere azelerazio bat eman behar dela baliabide fosileak atzean uzteko, ezta. Guzti hau egiten dugu baita ere eta estrategia hori da, ez da plan zehatza, ez da gobernu plan zehatz bat, baino nolabait ere jartzen ditu helburu orokor batzuk eta helburu horiek daude begira transizio energetikoari, hau da gure autohornidurari begira eta gure berriztagarrien hedapenari begira, esaten dugu gaurtik 2025 urteko muga horretan jarri dugu muga hori autohornidura bat lortu beharko genukela 175koa, baina esaten dugu baita ere hori ez dela posible izango kontsumoren murrizketa erdira edo inguru horretara jaisten baldin badugu eta guzti honekin batera negutegi efektuzko gasen isurketa, hau da larrialdi klimatikoa eragiten dutena 80%an jaitsi beharko genukela, ezta. Hori dira nolabait ere helburu nagusi handi batzuk eta gero helburu horiek nola lortu edo nola egiteko hainbat hausnarketa eta gerturatze lan bat egiten da. Hau da, hau ez da edo nola egin behar, baldintza batzuk jarri behar dira, nola egin, nork egin, zenen mesedetarako egin eta nolabait ere saiatu pilotatzen herritarrak egin behar den transizio energetiko hau, ezta, parte hartzen bitartez, liderazio prozesuen bitartez eta eskuragarri ditugun hainbat teknologia erabiliz eta bar, ezta, bultzada publiko eta komunitarioa lehenetsiz, baina kontutan izan da baita ere, gaur egun gauden egoeran, denen beharra edo denen bultzada behar dela sektore publiko eta pribatuena, ezta. Eta guzti hori kontutan hartuta oso arrapaladan eta azkar esan da, gero zehazki helburu energetiko batzu jartzen ditugu eta nolabait ere, hortze muga bat planteatzen dugu, eztabaidagai jartzen duguna eta bertan esaten dugu nola ekoizpena gure etorkizunean izan behar duela gaur egun eskuragarri ditugun teknologietatik batez ere fotovoltaikoaren bitartez, eolikoaren bitartez eta beste berriztagarri guztien bitartez eta proiekzio lan bat ere egiten dugu
irudikatuz nolabait ere nola izan daiteken gauzak ondo bidean, Euskal Herriko sistema energetikoa hemendik 2 hamarkada eta pikutara. Bai ez, 2045 jarri duzu zuek epemuga bezala, eta horretarako bide horri orokor bat atera duzu, ikusi beharko dugu hori ere zen neurri zehatzetan gauzatzen den gero. Aipatu dituzu orain pixka gainetik, 2 titular nagusiak edo iruditu zaizkigunak guri, 2045 urteko epemuga horretarako, gure autohornidura 65%ra igotzea, gaur egun 10%, bueltan dagoena okerrezpaldimanago, eta kontsumoa 50%ra murriztu. Erdira hori da, hortik hasi nahiko nuke, zer suposatzen du horrek nola jaisten da hainbeste kontsumoa? Bai. Ez dugu, zenbakia, imaginatu dezakezun bezala horrelako epeluzeko proiezio batekin, nolabait ere orientatiboa da edo erreferente gisa hartu behar dugu, ezta. Oso zaila da, gero ezartzen, urtez urte, zenbat jetxi behar da. Argi dagoena da, eraginkortasun energetikoaren bitartez eta aurrezpenaren bitartez, kontsumoen jetxiera handi bat etorri behar duela, zergati bat badu, eta zergati hori da ikusten ari garelako etorkizunean lortu ahal izango dugun energia kopurua behin baliabide fosilak eta nuklearra eta deskartatzen ditugunean edo alboratzen ditugunean, energia berriztagarrien bitartez ezin daitezkela gaur egun kontsumitzen diren kopuru izugarri horiek mantendu, muga material eta fisiko batzuk daudelako baita ere guzti hori lortzeko, ezta. Ez dugu helburu handi hori ere guk asmatu, zen nahi dut 2014 urtean Alemania berak adibidez bere efizientzia energetikoaren planean hori planteatzen zuen, 50%ko kontsumo jaitsiera 2008 ustez zela beraien referentzia, edo Erresuma Batuan baita ere Oxfordeko Unibertsitateak egindako lan batzuetan proposatzen du eszenatoki eraldatzaile batean lortu daitezkela energia aurrezpen batzuk 52%aren bueltan egon daitezkenak gaur egungo kontsumoei alderatuta, ezta. Eta noski zergatia pixka bat azaldu baldin badut eta pixka bat konparazio batzuk eginda ere, konsiente garena da eta estrategiaren zati handi bat horretara bideratua dago da kontsumoaren murrizketa hainbestekoa izango baldin bada, ez dela nahikoa, gaur egun kontsumitzen dugun energia, gero bere energia berreztagarriekin lortzea, baizik eta beharko dugula eraldaketa sozioproduktibo guztizko bat, hau da, dena edo ia dena aldatu behar dela, ezta? Dena ekoizpen industrialean, dena garraioan, dena gure kontsumo ohituretan, nolabait ere beste munduan egoteko modu bat beharko dugula eta azken finean eraldaketa kultural oso bat behar dugula hori lortzeko. Eta hortan, ez dakit bide bezala planteatzen zenituen, ikusten dut, aipatu dituzu alde batetik efizientzia energetiko eta beste alde batetik aurreztea energia, ulertzen dut efizientzia energetikoa zari garenean, izan daitekela gaur egun daukagun konsumo ez, baina energiaren erabilpena edo energiaren erabilpenaren horren ondorioak berdin mantenduta, energia gutxiagorekin emaitza berdinak lortzea, hori nahiko salgarria iruditzen zait, edo lortzea baldin badugu teknologikoki nahikoa aurreratzea, baina gero konsumoa murriztean hor sartuko zaio jendeari ere beldurra ez zuek hau azkenean, gero programa elektoral batean atera behar da, jendeak bozkatzea behar duzue, eta jendeari beldurra sartuko zaio, zenbatean gutxituko da nire bizikalitatean energia konsumoa hainbeste murriztu behar baldin badut, asko dago norberak aurreztetik edo gure oraingo bizikalitatea jaistetik? Bai, a ber, eraginkortasunaren edo efizientzaren arloan ikusten bai, egia da eta nahiko erraz ulertzen da, ezta? Eta nik azken aldean adibide berdina jartzen dut demora guztien, ezta? Zuk zure herrian, zure farolak eta argiteria aldatzen dituzunean, leda jartzen baldin badituzu, lortzen duzu kontsumo energetikoaren murrizketa bat efizientziaren bitartez 60%aren ingurukoa, eta aldiz, sortzen duzun argia berdina edo berdintxua da, ezta? Da hori izango litzateke adibide bat, esparru guztietara eraman behar dena, ezta? Denok ados egongo ginateke horrekin, kaleak argiztatuta egongo lirateke orain. Hori da, kaleak argiztatuta egongo lirateke, baina kontsumoa asko jetxiko litzateke, eta pixka bat idea izango litzateke, logika hori, gure bizitzako elementu askotara eramatea, ezta? Eta gero egia da, beste parte bat ez dela inerraza, industriaren kontsumoetan adibidez ez da erreza, edo garraio ituretan ez da
eta erreza, ezta. Eta hor, hainbat aldaketa edo araldaketa etorri behar dira, eta ez da hor estrategiak hainbat elementu aipatzen ditu, adibidez, garraioaren inguruan argi dagoena da, kontsumo energetiko asko datorrela bakoitza bere auto pribatuan ibiltzetik, eta hori aldatu behar da, logika horrek amaitu behar du, eta garraio publiko partekatu, elektrifikatu baterantz joan behar dugula, apustu sendo bat eginez, eta hori bai da zuzenean kontsumoa murriztea, kontutan hartzen balin badugu, gaur egun kontsumitzen dugun energiaren 20% auto partikularretan arata ona ibiltzetik dator. Eta hor bai jeisteko alegin berezia egin behar dugula. Baina baita badaude beste elementu batzuk egiturazkoak direnak, eta da, adibidez, elikaduraren bitartez, kontsumo energetiko oso handiak ditugu, besteak beste, kontsumitzen ditugun elikagaiak, milaka kilometro egiten dituztelako gure plateretara iristen diren bitartean. Eta hor, gertuko ekonomia baterantz joan behar dugula, argi ikusten dugu, eta horretarako apustu bat egiten da baita ere, ezta? Gure dieta aldatu, eta gure dieta edo gure elikagaiak nondik etortzen diren sistema berrantolatu. Eta horrela gaiz edo sektore joango ginen hainbat argudio eta hainbat proposamen eginez, eta estrategiak hauetako asko apuntatu egiten ditu. Ez du egiten estrategia sektorial zehatz bat planifikatua epe batzuekin, baina apuntatzen ditu zeintzuk izango diren eragin esparruak, eta guztiekin uste dugu bai lortu daitezkela konsumo energetikoaren aurrezpen oso handiak, ez da. 150 da jartzen duzuen helburua zuek hemendik eta 20 urtera, 23 urtera, horretarako, aipatu duzu ez dagoela zehaztuta ere sektore bakoitzean, baina espero daiteke, bai garraioan aipatu dituzun sektore horietan xe begiratuta, jetxi alko liratekela konsumo horiek, uste duzu 150 hori dela oso traumatikoa izan gabe, edo traumatiko egia izan gabe, eman daitekeen jetxiera bat? Bueno, eraldaketa kultural handi batekin etorri beharko dena, eta hemen bi mezu botatzea dagokigu, ezta? Alde batetik, esfortzu kolektibo bat izango dela, energia gutxiago kontsumitzea, eta hori ere nik uste dut argi izan behar dugula, baina beste alde batetik, uste dugu baita ere, nola baita ere, elementu baikor bat jarri behar dugula jendearentzako, ezta? Eta hau ere beste adibide batekin azalduko dizut. Euskal Autonomia Erkidegoan egiten diren garraioan egiten diren bidaien erdia 3 kilometro baino gutxiagokoa dira, ezta? Eta badaude alternatiba, oinez ibiltzea, patinete batean joatea, bizikletan joatea, eta bar, ezta? Eta zuk kotxea alboratu eta oinez bidai txikiak egiteko ohitura hartzen baduzu, hori zer da, esfortzu bat, zure bizitzaren kalitatea geistea, edo benetan zure bizikalitatea igotzea da, ezta? Badaude elementu batzuk, esfortzu bat eskatuko dutenak, adibidez, pentsatu beharko dugu, gure aisialdia nola egiten dugun, eta igual gertutik gerturako aisialdi bat izan beharko dugula, kontsumo energetiko gutxigoarekin, eta, hori renuntzia edo sakrifizio modu batean ulertu daiteke, baina beste gauza asko daude egiten ditugunak, kontsumo energetiko izugarria dituztenak, eta gainera ez direla bizi kalitatearekin ekiparatzen, ez? Badaudela beste modu batzuk, kontsumo energetiko txikiagoarekin, postasuna eta bizi poza ematen digutenak, ez? Oinez gehiago ibiliko bagina, bizi kalitatea litzateke beraka joango, ez dakit erraixa ikusten duzun energia mugatuaren edo energia krisi honen aldagaia etengabe sartuta edukitzea guk gure bizitzetan? Dagoeneko badago, ez da, energia krisiaren aldagaia gure bizitzetan sartua dagoeneko, egia da, ez dela inbeste kontzientziaren gatik izan, baizik eta presioen eskaladaren gatik izan dela, ez da. Eta horrek ekarri du, jende asko gaizki pasatzen egotea, adibidez, ez daukalako modurik, bere etxe bizitza, ongizate energetiko minimo batekin mantentzeko moduen egoteko gaitasun ekonomikorik, ez da.
Uste dugu, energiaren arloan ez dugu eraldaketa bat egiten, eta gure kontsumoak pixka bat arrazionalizatzen, azkenean, merkatu bitartez etorri daitekela, eta merkatu bitartez etortzen dena injustua da. Ze azkenean, kontsumitzen jarraitu ahal izango du, baliabide ekonomiko gehiago dituenak, eta ez besteok, ez da. Hemen planteatzen duguna da kontrakoa, ez da. Lortu behar dugula, gutxieneko ongizate bat izateko moduko sarbide energetiko bat izatea mundu guztiak, eta horretarako botere publikoek enkargatu beharko dute, ez modu progresibo batean energia hori banatzen, baino egia da hortik luxura salto handi bat dagoela, eta luxua den horretan esan nahi dut serio jokatu behar dugula, ez da. Konsumoaren apiskatxo bat kubrituta nola jaitsiko diren gure efizientzia aldetik edo aurrezten dugulako modu batean edo bestean, zuen asmoa da 150 jaistea esan bezala 2055 urterako. Eta horretarako, behin jaitsita, agian posibleago irudikatu dezakegu guk sortzea energia hau, hortan ere badukazue proposamena, autohornidura, Euskal Herrian bertan Euskal Herrian erabiltzeko sortzen den energia, gaur egun, esango dira 115 da, 110. Bai, 2019ko datua 114 zen. Urtetik urtera pixka bat aldatu daiteke, baina 15 bueltan gaude bai. Hurrengo 20-23 urtetan 165 igo nahi duzue, eta hori guztia berriztagarrien bidez sortua. Bai, hala da. Erronka oso potoloa da, eta ikusten dugu, nahita ez, kontsumoa asko murriztuta, bakarrik iritsi gintezkela autohornidura energetiko altu batzuetara, ez da. Iruditzen zaigu baita ere, garrantzitsua dela, bertatik bertara, eta gure herri eta eskualde eta hauetatik gertu ahalik eta gehien sortzea bi arrazoiengatik, ez da. Alde batetik, kontutan eduki behar delako, transizio energetikoa egitera deituak ez gaudela gu bakarrik, bizi mundu osoa dago deitua. Hau da, baliabide fosilak eta nuklearra atzean utzi beharko dugu guk eta utzi beharko dute besteek. Beraz, guk ekoizten ez duguna, beste batzuk ekoizi beharko dute, beraiena eta gurea ere. Beraz, horrek izango dituen impactua baditu, nolabait ere biderkatuko genituzke, gure, Euskal Herritik kanpo inguruan egon daitezken herrialdetan, eta hori ez da bidezkoa, baina badago beste arrazoi bat, garrantzitsua dena baita ere, eta da, nolabait ere, subiranotasun energetiko honetan autohornidura egitea, esan nahi du, zu egiten zarela zure kontsumoen kargu, eta aukera gehiago ematen dizula, ekoizpen hori nola izango den, nola kudeatuko den, noren jabetza etorriko den, eta bar, ezta? Hau da, guk erabakitzen badugu, guk energia berriztagarriekin ez ekoiztea, arrazoiak desberdinak egon daitezke medio, behartuko dugu, adibidez, Sorian, Burgosen, Aragoien, ez dakin non, ekoiztea guretzako. Baina energia horren inguruko kontrolik ez dugu izango. Eta hori erosi beharko dugu, merkatuak esaten duen prezioak, edo batedaki nola ez da. Aldiz, kontsumo horiek edo ekoizpen horiek gurera ekartzen baldin baditugu, hemen baldintzak ezarri ditzakegu, eta nolabait ere energia berriztagarrien etorkizunaren inguruko eztabaida eta gatazka bat sortu dezakegu, ulertuz, herritarren mesedetarako egokituko den sistema edo logika baten baitan ekoizteko, ez da. Baina esango nuke gaur egun hemeneko izten den 115 hori ere merkatuaren prezioan ordaintzen dugula. Bai, neurria oso handi batean bai, ez dago gertu egoteak ez du berez bermerik ematen, eta egia da gaur egun beste logika batean ekoizten den energia dagoeneko abiatua dagoela, hau da autokontsumoaren inguruan, autokontsumo konpartitua, tokiko komunitate energetikoen bitartez eta bar, eta nolabait ere badaude herritarrak eta eragile desberdinak, eskala txikikoak orain artekoan, nolabait ere energiaren demokratizazio prozesu batean sartu direnak, ezta. Eta esaten duguna da, hori egin behar dela, hori bultzatu behar dela, gure ustez herri guztiek izan beharko luketela tokiko komunitate energetiko bat, ze oso lagungarria da energiaren inguruko kontzientzia hartzeko, oso interesgarria da auzolanean, herritarren artean etorkizun energetikoari buruz eztabaidatzen hasteko, baina uste dugu baita ere, badaudela beste eskala batzuk, gaur egun ez direnak demokratikoak, hau da, enpresa handi, normalean enpresa handi eta
urrutiko batzuen eskuetan daudenak, eta horren inguruan ez daukagu edo ez dugu izan ez erresatekorik, ezta. Eta uste dugu, eskala ertain eta handi horietan ere, eskua sartzen hasi behar dugula, hoiek norenak diren, norentzako, eta ze baldintzapetan sortuko duten energia hori, guzti hori disputatu behar dugula. Nola ikusten duzu zuek? Nola egiten da inbertsio hori 60% handitzeko gure autohornikuntza? Bueno, nola egiten da, diozu teknologien inguruan hitz egiten bali badugu. Edo diru eta jabetza aldetik esan. Bai, bi modu daude, ezta? Parte teknikoa, hau da, ze teknologiaren bitartez eta egin nahi dan, hori nahi behuzu gero komentatzen dugu, eta beste izango litzateke eskema, ezta? Ze eskema, eta ze jabego eskema, eta ze banaketa eskema, eta ze komerzializazio edo merkaturatze eskemarekin egingo den, ezta? Uste dugu, hor, guk nolait ere gure eredu propioa bilatu behar dugula, eta hemen agente desberdinak egon daitezke, ezta? Hasteko gure eskema ideala edo izango litzateke eskema publiko eta komunitario bat, ezta? Publiko herritarra edo deitu nahi baldin baduzu. Hau da, non administrazio publiko indartsu batzuek sortzen ditugun edo eratzen ditugun energiaren arloan, eta hoien bitartez bultzada bat egiten den, ondo planifikatua, ondo diseinatua eta bar, eta hor baita ere herritarrak sartzeko aukera izango duten. Egia da, eta hori aitortu behar da, gaur egun arlo publikotik ez dagoela muskulo finantziero nahikorik, ezagutza nahikorik, muskulo tekniko nahikorik guzti hori egiteko. Orduan esaten duguna da, gaur egun hau abiatu behar den neurrian, hanka publikoa indartzen den bitartean, hanka komunitario edo herritar hori indartzen den bitartean, baita ere, hainbat enpresa pribatuen parte hartzea ere beharrezkoa izaten ari dela eta izango dela beti ere hortzemugan energiaren arloko ahalik eta gai edo kontu gehienen publifikazio baten asmoarekin egiten dugun lan. Baina gaur egungo egoerak dio, beste eragile batzuk ere egon beharko dutela. Eta baita ere uste dugu hemen enpresen hanka, ez enpresen energetikoen hanka, baizik gure Euskal Herrian ditugun enpresen hanka ere garrantzitsua izan daitekela, beraiek ere, hainbat kasutan jabegoetan eta sartzeko, ze gaur egun kontutan eduki behar da, energiaren prezioak eta energia krisiak ez ditula bakarrik eragiten herritarrak, enpresak ere eragiten dituela, eta kasu askoetan, enpresa txiki ertain, inkluso handi askoren bideragarritasuna kolokan dagoela, energiaren prezio altuen gatik, ezta? Eta orduan aukera egongo balitz eskema honetan, hainbat enpresa, gure herriko enpresak sartzeko, jabegoan baita ere gero arrazoizko energia bat eskuratzeko arrazoizko prezioetan, posible litzatekela. Eta eredu horretan uste dugu pausoak eman behar ditugula, eta aukerak daudela uste dugu. Enpresa pribatuen esku hartza beharrezkoa beraz, EBE, Ente Basko de la Energia edo Euskal Energiaren erakundea oso flojo dago gaur egun. Bai, ez da bakarrik flojo dagoela, ze, hainbat aktibo eta hainbat egitasmoetan parte hartzen du, baina kontutan eduki behar da gaur egun energiaren euskal erakundearen negozio handienak gasari lotuta daudela, hau da baliabide fosilei lotuta daudela, ezta? Berei daukate eskua sartuta Baia Bizkaia gas, Baia Bizkaia elektrizidad, regasifikadoran, gasaren ziklo kombinatuetan, eta hor badago dirua sartuta eta aldiz energia berriztagarrietan oso gutxi, ezta? Eta orduan uste dugu, baita ere, bai energiaren euskal erakundeak EAEren kasuan, eta bai osatzen ari den Nafarroako agentzia energetikoa, Nafarroaren kasuan, hauek indartu beharko dutela, EBEren kasuan, baliabide fosiletan dituen interesoiek alboratu, eta hortik lortzen denarekin, energia berriztagarrietara eguneko unean apustu egitea. Hau da, energiaren euskal erakunde hori berriztagarrien erakundea bihurtzea. Ikusten dugu beraz, energia zuek publikoan ikusten duzu helburu gisa, trantsizioan pribatua izango den parte hartze bat ere ikusita, eta orain bai beste arloan sartu nahiko nuke, bai teknikokin nola egingo dugun, berriztagarriak aipatzen dituzu, 75 hori berriztagarrien bidez lortuko genukeela, eta noski berriztagarriak aspaldian hamarkadetan aldarrikatu dira, eta gero iristen hasi direnean ikusi dira beste arazo batzuk, beste kontrakotasun batzuk, hemen Araban aski ondo ezagutzen ditugu, zurekin ere askotan aipatuak gara, ze
berriztagarri proposatzen dituzue, ze mailatan eta non? Bai. Vale. Bueno, nik uste dut ze berriztagarri buruz hitz egiten dugunean, gauza desberdinak kontutan hartu ditugu, ezta? Alde batetik teknologikoki zeintzuk diren gaur egun eskuragarri daudenak, ezta? Bueno, ezagutzen ditugunak, energia fotovoltaikoa, energia eolikoa, biomasa, geotermia eta bar. Proposatzen dira, eta nolabait ere, orain arte egin diren, potentzialitateen inguruko azterketei helduz, erabaki duguna da proposamen bat egitea nolabait 3 erenetan zatitzen duguna, ezta? Alde batetik eren bat edo fotovoltaikoak emango liguke, beste eren bat edo eolikoak emango liguke, eta beste eren bat, besteek emango ligukete, ezta? Biomasa, hidraulikoa, geotermia eta bar, ezta? Pixka bat begiratuz, ze potentzial dauden. Eta gero, behin hori erabakita edo behin hori ikusita, eskalen inguruan ere hausnarketa bat egiten dugu, ze teknologia hauetako bakoitzak eskala desberdinak hartzen edo onartzen ditu, ezta? Fotovoltaikoaren kasuan bereizketa bat egiten da, nolabait ere espazio urbano industrialak alde batetik, agian ezagunen diren teilatuetako fotovoltaikoak edo industri estalkietan ikusten ditugun fotovoltaikoak, edo agian lurrean, baina igual espazio urbano industrial nahiko degradatua dauden lekuetan, eta hori bat izango litzateke. Eta gero, urbano industriala ez den beste lur eremu edo sail edo terreno hoietara joango litzateke, eta hor ere, bereizketa bat egiten da, dagoeneko oso antropizatu edo oso degradatu dauden hainbaldeku, izan errepide inguruak, izan arrobiak, izan kanalak, eta hor badaude leku batzuk esploratzeko, aukera onak ematen dituztenak, eta gero, guzti hori kontutan hartuta, parte bat egozten diogu, ekoizpenaren parte bat egozten diogu, nolabait ere, zoru ez urbanizagarri berriei, ezta? Hor nolabait ere proiektatu beharko liratezke, hainbat zentral fotovoltaiko, eskala handikoak edo, eskala nahiko handikoak. Eolikarekin antzekoa egiten dugu, alde batetik bultzada ematen zaio, eolika txikiari eta eolika ertainari, esparru urbano eta industrialetan jartzeko moduko horri, eta gero, hortik kanpo dagoenean, bereizketa bat egiten dugu, eta esaten dugu alde batetik, badago gaur egun instalatua dauden haize errotak birpotentziatzeko aukera. Hau da, asko dira duela 10-15 urte jarretako haize errotak, eta gaur egun potentzia eta efizientzia gehiagoko makina jarri daitezke, eta dagoeneko erabilita dauden lekuetan edo inguruetan, ikusten dugu nola bikoiztu edo hirukoiztu daiteken instalatua dagoen potentzia, ezta. Eta hori, eren kasuan, azken, agian zenbakiak ez lirateke izango espektakularrak, 153 megabatio bakarrik instalatua daude, baina Nafarroan kontutan eduki behar da, 1300 megabatio instalatua daudela, eta hor berpotentziazioak ere aukera asko ematen dituela, ezta. Hala ere, egozten diogu, azken ekoizpenaren eren bat edo eolikoari, eta horrek eramaten gaitu onartzera, zentral eoliko handi berri batzuk ere jarri beharko genituzkela, ezta. Eta gero besteen kasuan, azterketa igual xumeago bat egiten da, potentzialak ikusita, baina denen aldeko apustu bat egiten da, biogasa, biomasa, geotermia, eta barren inguruan, ezta. Eta hor, ez da jarraitu nahi duzun, bestelanik honekin pixkatxo bat jarraituta, azkenan hori izaten da askotan eztabaida berriztagarriekin, hemen Arabako mendiak aske daukagu hemen hain gertuko kolektiboa, eta izaten da hori eskaera, ez da? Jadanik antropizatuak dauden edo urbanizatuak dauden lurraldeetan jartzea, bai fotovoltaikoak, bai eolikoak mendiak aske uzteko, babes natural bereziko eremuak ere aske uzteko, nekazal lurrak izan direnak edo izan daitezkeenak ere aske uzteko fotovoltaikoz kasu honetan, badakit zenbakiak egiten egontzaretela azken urteotan, zenbateraino ematen duen, ez dakit, hau ere izango da pixkatxoa gutxi gora berako zenbakia, baina jadanik erabilita dauden edo hainbesteko impactu naturan hainbesteko impactu ez daukaten lekuetan jarri ezkero,
zenbateraino ematen digu energiak. Vale. Horri erantzun aurretik, galdera hasi duzun lekutik, ez da, babes, eremuen inguruan eta ere ipamen bat egin nahi nuke, ze garrantzia handia ematen diogu gure estrategia energetikoa lurralde plangintzari, ez da. Aitortzen da, gaur egun lurralde plangintza sendo bat ez dagoela guzti hau ordenatzeko, eta kotutan euki behar da, berriztagarriak asko edo nahikotxo jarri behar balin baditugu gure lurraldean, lurralde plangintza sendo bat eta argi bat izan behar dugula, ez da. Zentzu horretan, esaten duguna da, badaudela instrumentu batzu berriztagarrien plan sektoriala eta oraindik mahai gainean ez ditugunak, baino bien bitartean ere, edapen berriztagarri egin behar dela, eta gero izango ditugun, lurralde plangintza horretan izango ditugun irizpideak gaurtik hasita hasi behar direla egiten proiektuak, ez da. Eta beste naturgune babestu guztiak plangintzatik kanpo ustea eta proiektuetik kanpo ustea proposatzen dugu baita ere balio handiko nekazal lurrak proiektu handietatik kanpo ustea, ezta? Bi horiek badaude gehiago ere, gero beste interes bereziko eremu edo esparru batzuk baleude, horiek ere kontutan hartu beharko lirateke, baina behintzat bi kondizio edo baldintza horien pean egiten da edo proposatzen da lurralde plangintza egitea, ezta? Eta hori esaten dut, galderaren beste partearekin oso lotua dagoelako, ezta? Eta da ze eskala eta zer ematen digun eskala bakoitzak, ezta? Baino hiotan aipatu dugu, azterketa partzialak egin diren herrietan, eta Euskal Herria Bildu gobernatzen ari den hainbat herrietan eta egin dira, nik askotan Zumaiako kasua jartzen dut, ze bertan egintzan azterketa bat, ikusirik, eskala txikiak, jasateko errazagoa dena, inpaktu txikiagoa duena gure ingurunean, gure paisaian eta bar, zer ematen zuen, ezta, eta, ikusi zen fotovoltaikoa, eolikoa eta biomasa jarriz, eskala txikian, honek ematen zuela etzela iristen 1,10, ezta, hori adibide bat da, edo EAEko potentzial ikerketak ikusten ditugunean, ikusten dugu eskala txikia asko garatu behar dela, lehentasunezko kontu bat dela, baino hauen mugaz konsiente izan behar dugula baita ere guztiok, eta ezin dugula gure buruari trampa egin, esanez, egin ditzagun bakarrik dagoeneko oso degradatuak dauden lekuetan proiektu berriztagarriak, ze horrek utziko liguke gehien jota 1,20 asko jote 1,30 asebetetzea ekarriko luke energetikoki, ezta. Eta orduan ze gertatzen da hortik aurrera, ezta. Nola, mugitzen dugu energetikoki gure herrialdea kanpo energiarekin, esan nahi dut kanpo energiak ere beste kostu batzu ditu ingurumen aldetik. Importatuak esan nahi duzu. Claro, bakarrik esan nahi dut gune antropizatu hauek edo oso degradatu hauetan jartzen bali madugu eta demagun lortzen bali madugu gehienez jota konsumitzen denaren 1,33 eren bat lortzen baldin lortuko baldin bagenuke horrela, gero zer egiten dugu. Bestea ekartzeak ze inpaktu uzten du jatorrian, ze inpaktu uzten du garraioan, ze goiten txioko linea gehiago beharko lirateke, eta bar, ezta. Beraz, uste dugu, eztabaida hau, mahai gainean zenbakiak jarrita egin behar dela, eta noski dokumentu hau besteak beste mahai gainean jarri dugu eztabaida bat eta dialektika bat izateko eragile guztiekin baita ere, eoliken aurka agertu diren taldeekin ere inongo arazorik ez, eta de hecho proposamena da luzatzea eztabaidarako bidea ematea, baina beti ere guk nolabait ere arduratik egiten dugu, hau da nolabait ere onartuz, energia kopuru batzuk beharko ditugula etorkizunean, eta ahalik eta gertuen, eta ahalik eta baldintza hoberenetan sortu beharko ditugula, hori da gu mahaian gainean jartzen dugun proposamena. Beraz ikusten dugu, jadanik antropizatu dauden lekuetan, edo simple esategatik hainbeste molestatzen ez duten lekuetan, naturan hainbeste eragin ez daukaten lekuetan jarrita izan plakak, izan eolikoak eta estilokoak, eukiko genukeela,
behar dugunaren erena. Oraingoz, behar dugunarena ez dakit konsumoa erdira jetxita kontatzen duzuen hori. Bai, kontsumo asko jetxita, eren bat lortuko bagenu modu horretan, gaitzerdi, pozik egoteko modukoa. Gero egia da, hemen, nabarduretan sartzea edo izango da, baina zer dan antropizatua eta edo zer dan dagoeneko oso degradatua dauden lekuak. Horrekin lotuta ere esanen izunz, lehenago aipatzen genuen hemen mikrotatik kanpora, ikuspegi ekologiko batetik ere, zenbateraino aprobetxatu efizientzia gehien daukaten sorrera lekuak, eta bai, mendi bat libre jartzeko, mendian X haize baldin badago, jarriko duzu haize horren erena dagoen leku batean, eta 3 haize errota jarriko dituzu beste lekuan. Horrek ere arazoak ematen ditu, horretara noa, ez da, askotan, identifikazio azkar bat egiten da, leku efizienteenak nolait ere irabazi kapitalista azkarragoak eta handiagoak ematen dituen lekuekin, baina nik uste dut, ikuspuntu ekologiko batetik begiratuta ere, efizientzia bilatzea interesgarria dela, zenbat eta efizienteagoak garen orduan eta material gutxigo behar dugu energia kopuru berdina sortzeko, ez da? Eta hau, nik uste dut, edo nork bere etxean plaka batzuk jarri baditu edo jartzeko asmota baldin badabil oso argi duela, ez da? Zuk zure etxean orientaziorik onena bilatuko duzu alik eta energia gehien izateko zure plakarekin. Orientazio txarra daukan lekuan jartzen baldin baduzu, plaka doble beharko dituzu eta plaka horiek aztarna energetiko eta aztarna ekologiko bat dute. Beraz, materialen efizientziaren ikuspuntu bat ere txertatu behartzaio hori, ez da? Beti ere ez du balio bakarrik hori ikustea, ingurumen baldintza batzuk eta jarri behar dira, lehen aipatu dudan moduan, lurralde plangintzaren bitartez txertatu edo finkatu behar direnak, baino nik uste dut efizientzia bilatzeko arrazoi nahiko ditugula. Sartu nahi nuen beste elementu bat ere, elektrizitateaz hitz egiten dugulako denbora guztian, eta berriztagarriez ari garenean, okerrez ez dakit denak, baina gehienek behintzat, elektrizitatea da sortzen duten, eta elektrizitatea da, guk kontsumitzen dugunaren 100%. Ez dakit lehenago aipatu duzun 4/5, kontsumitzen dugun energiaren 4/5 energia fosiletatik datorrela, ez dakit gainerako izango den, energia fosilak ere erabiltzen dira elektrizitatea sortzeko, zenbat den, nire galdera da. Zenbat da elektrizitatea, erabiltzen dugun energiatik, zenbatera iritsi gaitezke, zenbateraino elektrifikatu daitezke sektore horiek, eta hortik kanpo gelditzen denarekin zer egin? Bai, oso pertinentea da galdera hau, ze arazorik handienetakoa izango da transizio energetikoan. Gaur egun, gure datua da, gure azken kontsumoa modu elektrikoan 125% bueltan dagoela, bale? Ez da iristen 124, 123, 125, tarte horretan ibiltzen da urtearen arabera. Kotutan hartzen baldin badugu, gaur egun potentzial handienak gero elektrizitatea bihurtuko diren energiak direla, hau da, fotovoltaikoa eta eolikoa batez ere, horrek usten digu, zuk ekoizpen bat bi teknologia hauetan oinarritzen baldin baduzu etorkizunean, bereziki edo batez ere elektrizitatea izango duzula, ezta? Horregatik, beste zati bat usten diogu, bai eguzki termikoari, bai geotermiari, bai biomasari, bai biogasari, eta hauek ez dira elektrikoak edo ez dute zertan elektrikoak izan behar, bale? Adibidez, gaur egun biomasa modu termikoan zuzenean berotzeko erabiltzen da, eta beste batzutan elektrizitatea egiteko. Guk esaten duguna da, aukera dagoen lekuetan, saiatu behar dugula kontsumo termiko zuzenak egiten eta ez elektrizitatearen bitartez, ze elektrizitate asko sortu daiteke besteekin. Edo zein kasutan, guk egiten dugun proiekzioarekin, egiten dugun proposamenarekin, gutxi gora bera, azken kontsumoan, bi eren edo elektrikoak izango lirateke. Bi eren 60-70 tartean. Horrek esan nahi du, gure gaur egungo kontsumo asko elektrifikatu behar direla, edo elektrifikatzeko apustua eratortzen dela zenbaki horietatik, ezta? Eta hor ere, zailtasun desberdinak ditugu. Alde batetik, prozesu industrialetan, garraioan, eta elektrifikazio baterantz joan beharko dugulako. Hainbat kasutan ari gara joaten, baina horri abiadura gehiago eman behar zaio, ezta? Pentsatu autobus, gasoileko autobusak edo autobus elektrikoak, adibidez. Hori izango litzateke elektrifikazio
elektrifikazio apustu bat, adibide bat jartzearen. Baina beste kasu batuetan ez da posible izango, oso zaila da, elektrizitatearen bitartez hainbat prozesu industrial bero asko behar dutenak, eta ezin direlako elektrifikatu, edo hain ez ainerrez, edo garraio astunarekin ere arazo antzekoak ditugu. Horrek, guzti honek bi ondorio uzten dizkigu, ezta? Alde batetik, energia biltegiratzearen inguruko apustu bat egin behar dela, ze gaur egun elektrizitatea bakizu sortu eta konsumitu behar da, ze biltegiratzeko eskala handian diote, biltegiratzeko arazoak daude, eta hor berrikuntza eta garapen aldetik apustuak egin behar dira, eta gure proposamena da arlo publiko fuerte bat izatea berrikuntza eta garapenean biltegiratze hori egiteko, eta, modu horretan, nolabait ere, gestiona gaitzak diren energia berriztagarrioik, hau da, eguzkia dagoenean dago eta izea dagoenean dago, eta ez dagoenean, nolabait ere, biltegiratu eduki behar duzu elektrizitatea, ze zure gizartea oso elektrifikatua baldin badago, elektrizitatea eman behar diozu, horretarako, biltegiratze sendo bat egin behar duzu, eta gero beste alde, hainbat prozesu elektrifikatu egin beharko dituzu, eta hori ere, erronka handia da. Eta hor, hitz egin izan dugu, biltegiratzea adibidez ez dakit ondo azalduko du da, baina zuk esango diazu nola ditzen zien, laku bat bi pantano ditzea, eta horla bateria hidrauliko hauek, horla energia excedente daudenean igo ura gora, eta gero falta denean berak abidaldu, eta eguzki ez dagoen momentuetan alkoholilateke horlako aurrerapenak egin, baina gogoan dutu dela hilabete batzuk ere hitz egiten genuela hidrogenoren kontuaz, eta nola elektrizitatearekin beteko diren, aipatu duzu, dena ondo bidean gure konsumoaren bi herenak izango direla elektrikoak, eta gainerakoan zer egin, garraio astunean, industriako elektrifikatu ezin diren prozesu horietan, hidrogenoan esperantza jartzen duzue, energia fosilak ez ditugu galduko denbora luzean oraindik, ez dakit mirari teknologikoren baten esperoan jarraitu beharko dugun? Asmoa ez da hori, Egia da estrategia nolabait ere malgua dela, eta onartzen duela, epe luzerako estrategia bat den neurrian, berrikuntza batzuk egon daitezke, agian, estrategia berkokatu araziko dutenak, ez? Baldin badago, proposatzen diren teknologien artean, bat gaientzen dena, edo biltegiratze sistemen artean bat gaientzen dena, agian pixu gehiago hartuko du, eta nolait ere moldatu beharko gara horretara, hori ezin dugu aurretik jarri. Baina egia da, ez dago zalantzarik, arazoak egongo direla, hainbat kontuentzako, esan dizudan bezala, hainbat prozesu industrialentzako edo garraio astunarentzako, ez da. Ez dago soluzio errazik, horregatik esaten dugu, nolabait ere, gertuko edo gertuagoko ekonomia batetara joan beharko dugula derrigorrean, eta ez hainbeste gauzak ara eta ona mugitzen dituen ekonomia batean jarraitu, ze horrek ere eragiten du, ez? Garraio, salgaien garraioa egiten duten itxasontzi erraldoi horiek ara eta ona ibiltzea, eta zure ekonomia gerturatzen baldin badezu, zure ekoizpen beharretara, hasteko beharrak askoz ere txikiagoak izan beharko direla, eta horrek gauzak errazten ditu. Baina egia da baita ere, gaur egun, mundu mailako gauzen trukaketa baten baitan gaudela, eta hori ez dela egun batetik bestera amaituko, eta horretarako bioerregaien aukera egon daiteke, beti ere modu apalago eta zenbaki txikiagoetako kontsumo batekin, eta hidrogenoak agian izan dezake paper bat hor. Hidrogenoaren inguruan esaten duguna da, gaur egun dagoeneko gure industriak hidrogenoa kontsumitzen duela, eta hidrogeno hori nolait ere berde bihurtu behar dela, hau da energia berriztagarrietatik etortzen den hidrogeno bat. Baina hori teknikoki bihurtu dute, ez? Duela gutxi irakurri nuen, konsideratuko da energia fosilekin lortutako hidrogenoa berriztagarria dela, ez dakit zenbat urtetan. Ja, ez, baina guk benetan esaten dugu, ez trampak eginda. Ez, alde batetik hori, ez da, egun dauden hidrogeno kontsumoak berdetu, benetan. Gero beste alde batetik, gaur egun gasarekin egiten diren hainbat prozesu industrial batez ere bero handia behar dutenak, agian hor paper bat izan dezake hidrogenoak, eta uste dugu, zentzu horretan hidrogeno planta deszentralizatuak egon ditezkela, behar den lekuetan,
Hau da, zuk zementua egiten duzun fabrika batean, edo bidrioa egiten duzun fabrika batean, bagian elektrolizadore bat instalatu dezakezu, eta hori elikatu energia berriztagarriekin, eta hor bertatik bertara kontsumitu. Ez duguna ikusten energi da, hidrogenori lotutako ekonomia bat, non gasoducto guztiak hidroduktoegatik aldatzen diren, eta bar, ezta. Eta gero, baita ere, egiten da abisu bat, estrategia honen bitartez, esan ez gaur egun, uste dugu edo iruditzen zaigu hidrogenoari egotzi nahi zaizkiola eman ditzakena baino irtenbide gehiago. Hau da, garraioan ere, hainbat ari da, edozein garraio mototarako hidrogenoa proposatzen, eta dagoeneko ikusten hasi da, ezta, Alemanian adibidez hidrogeno trenak eta frogatu dituzte, eta ikusi da, ez dela inondik inora irtenbide bat, ezta, beraz, kontuz, nolabait ere burbuila hori, pixkat amatatu behar dugu, eta naiz eta jakin hidrogenok etorkizunean paper bat izango duela, gehiegi ez fidatzea hidrogenoak eman dezakeenetik. Bueno, eta gero hidrogenoaren apuntea ondo dago, benetako hidrogeno berdea, azkenen hidrogenoa ez delako ez, aipatu genuen, alabediko webunen edukiko duzu entzungai Mikel Otero eta Estitxu Bilamorrekin egin genuen elkarrizketa konjunto bat, hidrogenoa zertzen azaltzen, eta nik ez dakit kapaz izango naizen azaltzeko, hidrogenoa ez da berez energia vektore bada, eta beste energia batzuekin lortzen dugu, azkenean biltegiratzea bezala. Hidrogenoa askatuta edukitzea eta hori erabiltzea ez elektrizitate moduan, baizik eta hidrogenoa erretzeko, baina hidrogen hori nola askatzen dugun oksigenotik, hori ere energia berriztagarriekin lortu nahiko zenukete. Hori da asmoa, ezta? Behar dena gutxiago izatea eta sortzen dena energia berriztagarrien bitartez egitea. Hau da, hidrogenoa ondo esan duzu, adi egon zinen azaldu genuen horretan. Karo, hidrogenoa azkenean uraren molekula bereiztetik dator, H2O ura da, eta hidrogenoa bereiztea dator, hori bereizteko elektrolisia egin behar da, eta elektrolisia egiteko energia sartu behar diozu. Energia hori baldin bada, energia iturri berriztagarrietakoa, orduan hidrogen hori berdea izango da, bestela ez da izango berdea. Ados. Denbora asko daramagu, badukizkat beste kontutxo batzuk galdetzeko, pixkatxo bat subiranotasun energetikoa hitz egiten genuen, subiranotasun politikoa ere aipatu duzu, zenbateraino izango dugun guk kontrola gauza hauena edo ez, edo jarraituko dugun beste lekuetatik jasotzen, kontrolatzen ez ditugun lekuetatik, edo kolonialismo energetikoa ere aipatu izan Espainiar estatuko beste lekuekin, edo urrutikoekin. Galdera orokorra botako dizut, ea zer esaten diazur, juntatuko ditut hemen dauzkadan 3-4 galdera, komunitate energetikoak versus beste eskala handiagoko beharrak, zenbateraino laguntzen duten komunitate energetikoak eta zenbateraino hartu behar diren nazio mailako bestelako adibideak, errekale horren ez dakit aipatu genuen zurekin, bere garaian egin zuten aztarna ekologikoaren edo aztarna energetikoaren ikerketa bat, eta zen EAEko batez bestekoren 24% gutxiago. Handagoen hipismo mailarekin etzen hainbeste jeisten, eta hor aztarna energetikoa zeharkako konsumoetan zegoela ondorioztatzen genuen, gure konsumo neurritan ez da energia gastatzen duzunik zuzenean aguakate bat erosten duzuena, baina aguakate horrek zenbat energia daukan atzean, eta hemen txutziko dut eta hitz egin, Mikel. Gauza asko eta potoloa botatzen dizkiatzu eta gero luzatzen naizela, normala. Bueno, a ber, nik usteet, antolakuntza aldetik nola egin nik usteet kolonialismo energetikoa edo kanpoko menpekotasuna, eta guk eskema bat proposatzen dugu, eta eskema da, izen nola ponpoxo bat dauka, autosufizientzia konektatua, eta nik usteet hau merezi duela pixka bat azaltzea. Hemen kontua zer da? Kontua da, gure ustez, bakoitza bere eskaletatik gertu edo bera dagoen lekuetatik gertu, antolatzea bere burua eta besteekin antolatzea, ikusteko zer eta nola kontsumitzen dugun, zenbat nondi datorren, ze aukera ditugun gutxiago kontsumitzeko, eta hori egin beharko litzateke gure ustez gutxinez herri mailako eskalatik hasita, eta saiatu, nolabait ere plangintza bat egiten, ea berriztagarrekin ze lortu dezakegun gertuko baliabideekin. Askotan ez digu emango behar beste eskala horrek, orduan eskualde eskalako planifikazio bat egin behar da, ze agian, herri desberdinen baturarekin lortu daiteke, beste mailako edo beste eskalako instalazio batzuk egitea, eta horrek beste aukera batzuk emango lizkiguke. Akaso askotan horrela ere ez da nahikoa izango, eta orduan beharko dugu nazio eskalari erantzuten dizkion prozesuak. Nolabait ere, eskema nik usteet importantea dela
hori barneratzen joatea, ez? Energiaren inguruan den hori tokatzen zaigu pentsatzea hemendik aurrera, zen nolabait ere itxu bizi izan gara, baliabide fosilak etortzen ziren, batedakin ondik, eta gainera ez ziren oso arestiak, eta erosten genituen, eta kontsumitzen genuen energia mordo bat. Baliabide fosilak ekuaziotik kentzen direnean, eta kentzen joan behar dugu, erantzukizun ekologista batengatik, eta baliabide fosilak dagoeneko agortze zantzuak ematen ari direlako, nolabait ere antolatu behar dugu gure burua, eskala txikietatik behitik gora hasita, ea nola lortuko ditugun, gero konsumitu nahi ditugun, edo behar ditugun kopuru energetiko horiek, ezta. Eta nik uste hori dela eskema, ez? Errealismo batetik, gaur egun non gauden, nola iritsi nahi dugun, eta bide horretan ahalik eta gehien bermatzen, egiten ditugun plangintzen bitartez, gure behar energetiko gutxienekoak bermatzen ditugula, bermatzen dugula energia horren sorkuntza nolakoa den, ze preziotan eskuratuko dugun, hau da, energiak behar duen funtzio sozial hori, azken finean, gauza guztietarako baita irratia egiteko eta irratia entzuteko ere energia behar da, egiten ditugun aktibidade sozial guzti horietan, energiaren faktorea alik eta modu planifikatuenean eta demokratikoenean osatzeko, ezta? Motzean galdetuko dizut orain, zenbat, zertan da ezberdintzen da zuen proposamena beste alderdi politikoen proposamenetatik? Bueno, nik uste dut garrantzitsuena dela nolabait ere guk proposatzen dugula edo diogula herritarrei kontziente izatea eta energia sistemaren inguruan dauden aspektu guztien jabe egitea. Eta uste dut hori garrantzitsua dela. Zezkenian ez pagara gure etorkizun energetikoaren jabe egiten, ez dugu lortuko transizio energetikoa gure mesedetan egitea. Hau da, egingo diren politika guztiak ez direla izango gure aldea, baizik eta gure kontra. Eta nik usteet guk egiten dugun proposamenak gehien bat hori duela helburu. Nolabait ere guztiok enpoderatzea energiaren arloan, eta guztiok hartzea erabaki horiek, eta joatea eredu alternatibo baten bila. Nik usteet hori dela aldaketarik nagusiena edo proposamenik berritzaileena. Zuk edo Arnaldotek edo esaten zuen estrategiaren aurkezpenean, trantsizio energetikoa gertatuko da, ikusi behar dugu ea zeinek egingo duen eta ea guk egingo dugun. Horretan, galdetu nahi nizun ere, Mikel, noski, hau errealitatera ekartzeko ariketa egin duzu, agian gustatuko litzaiguke beste nolabaitekoa izatea, baina zenbakiek ematen dute, gure energia sortzeko gaitasunak ere direnak dira, zenbat aldentzen da zuen proposamen hau zure proposamen idilikotik? Galdera ona da. Nik nire apustu pertsonala egingo banuke, nik eredu publiko komunitario baten alde egingo nuke, erabat non enpresa pribatu eta bereziki enpresa energetiko handien interesak erabat kanpo geldituko lirateken. Zentzu horretan, bai aldentzen dela nire irtenbide errealetik, ezin dugulako gaur egun hori modu horretan egin, ezin dugu ahaztu baita ere energiaren inguruko erabaki gune nagusienak Espainiar estatuan daudela, eta karo nire proposamen idilikoan lirateke erabaki guneak Euskal Herritik aterako, eta nik uste bi horiek gehien bat. Enpresa pribatuen interesak prozesu hau nolabait ere kakazteko arriskua badagoelako, eta Madriden erabakigunea egoteak ere gauza asko egiten ez digula ustenez. Azken aurreko galdera, ez dakit beldurra ematen dizun batzuetan jendearen erreakzioa zenbatenakoa izango den, konsumo murrizketak planteatzen diren momentuan, edo haien herri edo haien gertuko paisaietan horrelako zentral berriztagarriak
planteatzen direnean, herri galdeketei lekua ematea planteatzen duzu, prozesu parte hartzaile gisa, kontzientziazio lan asko egongo da horre jendeak ulertu dezan arazoren magnitudea eta aurrera egitea. Espero duzue jendearen aldetik onarpen batzuen proposamenari, agian Tapia legea baliatu beharko duzue aurrera eramateka. Maltzurrazu. Nik uste dut, egia da, eta hori estrategian oso argi adierazten dugu, esaten dugu, hau oso prozesu eraldatzaile baten baitan txertatu behar dela, eta hau herritarrekin ez bada egiten ez dela egongo modurik egiteko. Hau da, hemen eraldaketa handiak etorri behar dira, aldaketa kulturala daude bitarteko, hainbat egitasmo aurrera eramateko beharra dago eta batzuk ez dira maitatuak sektore batzuen gatik, eta argi dago, erabateko kontrakotasunarekin ezin dilera aurrera eraman. Horregatik esaten dugu oso garrantzitsuak direla deliberazio prozesuak. Hau da, oso garrantzitsua da jendea eztabaidatzen jartzea, bere herriko, bere inguruko, bere komunitateko, bere eskualdeko, etorkizun energetikoaren inguruan. Iruditzen zaigulako, baita ere, jendea zenbakiak eskuan bere ikuspuntua aldatzen duela. Irtenbide errazik ez dagoela ikusten denean, nolabait ere, irekiago ikusten dugu jendea, nolabait ere, irtenbide, gu planteatu ditugun irtenbide hauetara, ez da. Beraz, nik uste dut, garrantzitsuena hor deliberazio prozesuak izan daitezkela, guk eskualde mailakoak proposatzen ditugu gehien bat, ze herri batetik bestera oso desberdintasuna handia daude, baina nik uste dut Euskal Herrian, eskualdea esparru natural bat dela gauzai buruz hitz egiteko, eta horren baitan, deliberazio prozesu horien baitan, ikusi beharko litzateke, ea galdeketak etorri daitezken edo ez, edo ze galdetu, ez da. Zeneretzako garrantzitsua da baita ere, galdeketak planteatzen direnean, ondo definitzea zer den galdetzen dena, eta nori galdetzen zaion, eta eskaerak nori egiten zaizkion, ez? Ze bestela, demokraziaren inguruko irudi faltsu bat ere eman dezakegu, ez da? Hau da, gaur egun marko juridiko administratibo baten baitan gauden, non gaitza batzuk erabaki daitezke esparru batzuetan eta beste batzuk ez. Eta adibide bat izan daiteke, zentral fotovoltaiko eta zentral eoliko bat herri baten edo herri batzuen bueltan etortzen denean, pentsa daiteke udaletxe batek gaitasuna duela proiektu hori aurrera edo atzera botatzeko. Eta gerta daiteke ez izatea aukerarik. Baldintzatzeko aukerak eukitzea edo ez eukitzea. Orduan, galdetzen dugunean, uste dut, ondo zentratu behar dela zer den galdetzen dena. Ze kasu honetan adibidez, imaginatu, edozein proiektu, ez da, gaur Euskal Herrian planteatuta dauden horietatik, herritarrak herri batean, eskala municipalista batean, galderketa bat egiten badute, proiekturik nahi duten edo ez, galdetu dezakete, eta iritzia eman dezakete, baino erabakia ez dago udaletxearen eskuan, orduan, kontu zeuki behar da, nork eta zer eta nori galdetzen dion. Ez da berdina izango galdetzea. Nahi duzu zentral hau zure etxe ondoan bai ala ez, edo hau edo ze beste proposamen posible daukagu? Edo proposamen desberdinen artean, edo beste galdera batzuk egon daitezke, adibidez, baldin badago aukerarik ez dakit nolako egitasmotan zude udaletxeak parte hartzeko, baita ere gero, energia horrekin beste gauza batzuk egiteko, galderak asko izan daitezke, ez? Kontu zibilik beharko genuke, galderak gero egin daitekenarekin ondo lotzeko, kontu zibilik beharko genuke. Ados. Ikusiko da, ea ze liskar sortzen dituen honek gero hauek gauzatu nahi diren momentuetan, eta zure herri ondora datorrenean agian ez gara denok hain atseginak eta. Hemen utziko nuke elkarrizketa, beste galdera batzuk dutaz paso egingo dut, jaia ordu bete dara mago hemen izketan, zertxo behi gehiago aipatu neko zenuke, utziko dizut azken hitza amaitzeko zuen Euskal Herrirako estrategia energetikoari buruz, jakin beharko genukena. Ez, nik bakarrik aipatu muko nuke, edo azpimarratuko nuke, saiakera bintzat zintzotasun
honetik etorri dela. Hau da, nolabait ere, jakinik eztabaida bat badagoela herri honetan, energiaren etorkizunaren inguruan, bai orokorrean, baina baita ere, bai egitasmo zehatzen inguruan, eta badakigu baita ere, iritzi desberdina daudela, nola egin, honek implikazio asko ditu transizio energetikoak orokorrean, eta honek atzean eragingo lukeen eraldaketa ekosozialaren inguruan, ezta? Guk egin nahi izan duguna estrategia honekin da, Euskal Herria Bilduren izenean edo, eztabaidaren nondik norakoak pixka bat definitzen, hainbat oinarri edo zutoin jartzen, eta azpimarratuko nuke baita ere, ez dela erabat proposamen itxia, nolabait ere gaudela prest, beste iritzi batzuk badaude jasotzeko, eztabaidatzeko, nolabait ere dialektika batean sartzeko, eta posible balitz, inkluso egiten ditugun proposamen hauek hobetzeko. Hau da, proposamen ireki bat, zintzotasunetik egindakoa, hau da, jabetuz gure egoera energetiko klimatikoa, gure zenbakiek ez direla onak, eta jakinik eta oso kontziente izanik, prozesu guzti hau, transizio energetikoarena, larrialdi klimatikoari aurre egitearena, ezin dugula atzeratu, eta gaur egun dugun jendartearekin, gaur dugun kontsumoekin, gaur ditugun teknologiarekin eta gaur ditugun baldintzeekin abiatu behar dugula. Urte hauetan argi gelditu zaigu zurekin hitz egiten, erantzun erresik ez dagoela kontu guzti honetan. Ondo, esana proposamenak jasotzeko prestaudetela, bestela jarriko dugu linkean Mikel Oteroren telefono zenbakia, eta proposamenik edo irainik edo baldin baduzu bidaltzeko, ara bialdu. Jarraituko dugu hitz egiten. Proposamenak nahiago aukeran. Ez hemen txutziko dugu, nahikoa gai ezberdin ikutu ditugu zuen proposamenean, imaginatzen dut hauek ere zehazten doazen enean eta joango garela gehiago hitz egiten, eskerrik asko denbora guzti hau eskaintzagatik guri Mikel Otero eta egindako lan zintzo horregatik ere. Mila esker. Venga, eskerrik asko zuei, nahi zen arte. Jo.